Arratsaldeon gizarte gunekideok eta mila esker gurekin izateagatik. Eskerrik asko ere inbitatu hoi, gaur gurekin izateko egin duten ahaleginagatik eta bereziki Maite Artolari ekitaldi honen zuzendariaren papera eta prestaketa lanak ondo baino hobeto egiteagatik. Duela hilabete eta erdi eman genion hasiera Kutxaren gizarte guneari. Honen helburu alegia zehatza da. Gure gizartean dauden problemak eta egoera larriak edo interesgarriak erakutsi, eztabaidatu eta iritziak aportatzea denon ondarerako. Seguru ez ditugu egoera horiek konponduko, baina tira, behintzat ikuspegia partekatzeko aukera izan bai. Beste helburua ere, logikoa denez, komunikazio aldetik guneari hizkuntz tratamentu egoki bat ematea da, eta zentzu horretan gaurko ekitaldi hau, baita pelikula bera ere, ikusiko dezuten ez bezala, euskeraz egitea eta azaltzea planteatu genuen. Esandako guzti honekin, espero dugu zuen gustokoa izatea eta berriro ere parte hartzaileei eta zuzendariari eskertzea besterik ez zait geratzen. Eta zuoi guztioi ere, Kutxaren izenean, mila esker gaur hemen gurekin izateagatik, ondo izan eta aurrera Maite gaurko guneko zetasunekin eta aurkezpenekin. Bueno, Carlosek aurreratu du pixka bat zein da Kutxaren gizarte ekintzaren asmoa eta da gizarte gaiei buruz eztabaida bat sustatzea. Eta horretarako gaur zuek hemen zaudete eta gero ere izango duzue aukera, mikrofonoak hartu eta gai honen inguruan ezer esan nahi baduzue aportatzeko. Hilean behingo hitzordua egingo du Kutxak, martxoan izan zen estreinaldia Ura gazteleraz, Iñaki Gabilondok zuzenduta, urritasun fisikoa eta psikikoa zuten personen integrazioa zen orduko hitzordua. Gaur ziklo txiki bat ematen zaio hasiera, euskerazko estreinaldia gaur da, langabeziei buruz arituko gara eztabaidan eta bihar osatuko da ziklori, berriz ere Iñaki Gabilondo izango da hemen elkartasunari buruz hitz egiteko, langabezia eta elkartasuna, txanponaren bi aldeak bezala. Orduan, Carlosek aurreratu du, hemen daude 3 gonbidatu, laugarrenaren zai gaude, bidean dator Joseba Barandiaran ekonomilaria, akaso entzunez edo ezaguna egingo zaizue, Euskadi Irratian kolaboratzailea da, berrian ere bai, eta etorreko da, filmerako etorreko da, eta gero gurekin izango da. Eta hortaz, aurkeztuko dizkizuet, hemen nerekin ditudan mai bueltan gonbidatuak. Oiane Alkorta, lehen aipatu dugu, 28 urte ditu, Oiane, eta langabetzean dago. Martin Agirre ere bai, Martin, arratsaldeon. Ez duzu urterik esan nahi, baina esango dugu, Oiane baino zartxo. Berrogeita mapiku. Iraupen luzeko langabetua, ez? Bai, hortzen nabil bai. Eta Jon Zarate, Human Konsultora, lan konsultorako zuzendari nagusia da. Arratsaldeon. Jon, arratsaldeon eta eskerrik asko. Eta eskema izango da ondokoa. Aipatu dugu, Ken Loachen filmea, Rain Stones edo Harriak euria balira edo ikusiko dugu, Carlosek aipatu duen bezala jatorrizko bertsioan eta azpitituluak euskeraz, eta filme horrek jarriko digu gai honetarako izpidea. Ze azkenean da, langile famili bat, lanik gabe geratzen dana, eta bapatean etorkizunik gabe. Langabezian egoteak nik uste dut hori duela alde ilunenetako bat, ez? Etorkizuna ukatu egiten zaio langabeari. Pentsatzen dut, Martin, horrekin batzatu zela zu, ez, neurri batean. Bai, eta ja adin batetik aurrea eta konpromiso batzuk dauzkatzunean bizkar gainean hartuta, hile bukaerara dirurik gabe aliatzea gauza gorra da. Hitz egin genuenean telefonoz, Martin, esaten zenean, bera, igual antzemango zen duten Ramon Agirre aktorearen anaia dela, antzekotasun handia dutelako fizikoki, eta Aupa Etxebeste filmean, zure anaiak botatzen zuen esaldi hura, ez? Bai, egia esan, egoera bietan gauza askokin identifikatzen zea, ez da, pelikula hartan hori ez zaiz sekula astuko. Esaldi bat bazan, pelikula berez euskera zan, baina esaldi erderaz zerate zuten, da hola zion, un hombre sin dinero es un cadáver andante, holako zerbait ez. Gaztelera zeraten zuen, justo esaldi hori. Bai, eta bastante identifikatuta sentitut nintzen, momentu hortan, Orain hobeto zaudela, Bueno, bai. Bestela, ez gineak izango, segurazki, Hemen. Oianek inguru girozientziak ikasi zituen pentsatuz, zan,
karrera bat hasi berria eta zu lehenengo promozioa energia berriztagarrien inguruan da izugarrizko aukerak izango zirelakoan, baina? Ustela gerdia, orduan. Bueno, bai, azkenan ilusioak dituzu eta ikusten duzunan ez direla betetzen, saiatzen zerala eta ikastaro gehiago eta gradu ondokoa eta beste diplomatura bat, eta denan iristen, azkenan egoera ez da erresa. Zuk ikasi zenuen pentsatu duz, hori esaten zizuten, ez? Aukera asko izango zela eta karrera hori ikasita. Bueno, eta izatez izan zenituen aukerak. Lanpostu berdeak eta energia berriztagarriak eta hondakinak eta baina azken finean gauza ez da mugitzen. Indarsun energia berriztagarrien inguruko enpresa batean aritu zinen 3 urtez lanean, gero nahi baduzu tarte bat eskainiko diogu, kapitulo beltz bat ere izan zen esperientzia horretan, mobinak, irain batzuk, emakumearen kontrako irainak, enpresariaren aldetik, eta ez da oso gaizki bukatu zen kontu ura, gero egingo diogu tarte bat, baina zuk orain esaten duzu oiane rebajatan zaudela. Bai, ni eta beste gaztea. Zer zen nahi du horrek? Azkenean lehen, pentsatzen, zen ditu non hartuko zenbait lanpostu edo zenbat soldata edo egoera, orain zineko hartuko dituzke, ez? Eta azkenean hori ez, ustez zure burua merke alditan. Eta zu pentsatzen zenuna, ez zenula gustoko orain hartuko zenuke, beharraren arabera ez. Martin, hori horrela da zuretzat ere? Dudari gabe. Lehendabiziko helburu da hile bukarara ailatzea eta beste zer espaldin badaukazu, eskaintzen dizuten ni behintzat edo zer. Edo zer izan lehike? Bueno, leheno komentatu dugu, perikoak banatzea, goizeko 8:00 8:00, egun osoa lo, egun osoa berdi despistatuta, nekatuta. Zorionez, gero beste niri gertu zeba, zorionez beste lan batzuk atea zaizkidala, baina momentuan, zero daukazunean, gehitzen duen edo zer hartzakezu. Behartuta balin bat zaude, ez? Gazte balin bat zera, eta familia bat atzetik balin daukazu, baina adin batian da karga batzuk dauzkatzunean, ez daukazu beste armederik hartu baino. Jon, gaur egun, non dago lana edo nora joliteke lan bila? Zer dago eskaintzeko? Bueno, lana dago leku askotan, daude sektore berriak ere bai, aukerak daude, eta dago sektore desberdinetan. Nik uste dut ez dela bakarrik jakitean nun dagoen lana eta denontzat badago lana, baizik eta pentsatu norberak zer egin dezakeen sektore berri horretan hobeto kokatzeko edo lana bilatzeko, ez? Baina aukerak hor daude, posibilitateak hor daude, nik uste dut maila desberdinetan lan egin behar dela, gobernu aldetik egin behar direla gauza asko, enpresa barruan eta enpresetan ere gauza asko egin behar direla, eta gero bakoitzak norberak ere zerbait egin behar duela. Eta lehenengo gauza edo gero igual pelikula ondoren komentatuko dugu pixka bat jarrera aldatu edo mentalizazioa ere aldatu lana bilatzeko. Humanek badauka orduan, esango dugu, dekalogo antzeko bat, ez? Noz binean nik idazten dute egunkarietan eta idatzi nuen nola eraiki 10 urratsak lana aldatzeko edo lana bilatzeko eta nahi baduzu gero komentatuko dugu, baina pixka bat jakiteko zertaz hitz egiten ari gaitezken, zer da zuretzat ezinbestekoa lana aurkitzeko jarreran? Pentsatu zure lana badaukazula lana, badauka lan bat eta da lana bilatzea. Eta horretarako hartu behar du rutina bat, ohitura batzuk, eta lehen komentatu dugu, eta zer egin behar duzu, ansietate hori lehenengo kendu. Nola kendu, kirola ondo dator, noiz behinean, ez 10 ordu, kirola neurri batean egin, relajazioa ere bai, eta gero eguna planifikatu eta lan egin 8 ordutan. Oporra daudenean, oporrak hartu. Besteak familiak oporrak hartzen duenean, zuk ere bai, langabezian zaudelako, zuk eskubidea daukazu oporrak hartzeko ere bai, osea, rutina baten sartu eta portaera batzuk hartu, egiteko gauza batzuk ondo planifikatuta eta lan bat bezala hartu lana bilatzea. Pentsatzen dut horretan zerbait jakingo dutela Martinek eta Oianek, ez izango dutela horrelako
rutina antzeko bat. Esango dute aholkuak ematea erresa dela, baina hori bizitzea oso gogorra dela. Bueno, iruditzen bazaizue filmea ikusiko dugu, eta hemen mahai gainean plantatu diren ertz batzuk dira geroxeago sakonago aztertu eta hitz egingo dugunak, eta bueno, zuek parte hartu nahi baduzu jakina mikrofono guztiak zabalik izango dituzu. Orduan, Ken Loachen Raining Stones filmearekin uzten zaituztegu eta gero jarraituko dugu, konforme?